Ongi etorri 2020-2021 ikasturtera. Kurtso berri eta berezi hau ahalik eta eder eta seguruena izan daiten, lanean aritu gara San Fidel ikastolan. Horregaitik, sarrera eta irteeren guneak aldatu egin ditugu. 0 eta 1 urteko umeak hemetik sartuko dira. Ikastolako sarreran, bai ume eta baita gurasoei ere, temperatura hartuko zaie, eta eskuak eta zapatak ere desinfektatu egingo zaizkie. Gure txikitxoek materiala euren kakoan itxiko dute eta harrera gelara sartuko dira. Bi eta 3 urteko umeak hemendik sartuko dira. Bertan, sarreran, bai ume eta gurasoei ere, temperatura hartu eta eskuak eta zapatak desinfektatu egingo zaizkie. Geletara igotzeko eta jaisteko markatutako bideak izango dira, berdez igotzeko eta jaisteko gorriz izango diren oinatzak jarraituz. Horrela, distantziak hobeto mantenduko ditugu. 4 eta 5 urtekoak hemetik sartuko dira. Lau eta 5 urtekoen kasuan, gurasoak kanpoan gelditu beharko dira, eta umeei temperatura hartuko zaie eta eskuak eta oinak desinfektatuko zaizkie.